Kaixo, Ane. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ane, esan dugu, Andoaingo Aita Larramendi ikastolako orientatzailea eta Kiba proiektuaren koordinatzailea zara, eta ikastetxeetan bullyinga bereziki zaindu beharreko kontua da. Bai, nik uste gaur denok ados egongo garela benetan arazo larri badala eta detektatzen jakin behar degula. Batzuetan iruditzen zaigulako ikusten ez dena existitzen ez dela, baina existitzen da. Eta egon badago. Orduan borrokain behar dugu egunero. Eta datuek hori diote, ez da? Jaurlaritzak emandako datuen arabera, 129 kasu izan ziren iaz, eta aurreko urtean baino 29 gehiago. Bai, badirudi tendentzia goraka dijoala. Zergatik, personalki ez dakigu oso ondo, pandemian eragina izan daiteke, posible da. Asko erabili ditugu teknologia berriak 2 urte hauetan, ondo erabili ditugu, bagian ez, baina egia da tendentzia goraka dijoala. Eta gelditu beharrean hausnartzen zergatik, egin behar dela noski, baina guri ikastoletan, eskoletan dagokigu, dagon horri aurre egitea. Ikastetxeetan ziberbullyinga ere ohiko erasoa izan daiteke, iaz esate baterako 25 kasutik 40 batera igo omen zen. Bai, ziberbullyinga egon badago, baina bai, adituek dioten moduan, eta pixkat Julenek ere aipatzen moduan, ziberbullyinga ez da aparteko jazarpen modu bat. Bai da, baina adituek diote beti lotuta dagoela mundu zibernetiko hortako jazarpen hori mundu fisikoko jazarpen mota batekin lotuta dagoela zeharkakoa. Eta orduan, horrek datuak ere ematen dizkigu. Ze egia da norbaitek salatzen ez duen arte, edo froga bat erakusten ez duen arte, agian ez gara konturatzen. Baina gure geletan, gure etxeetan konturatu gaitezke, zerbait badagola. Mespretsuzko begirada bat, edo baztertze bat taldeak egiterakoa, zerbait egon daiteke. Beraz, jazarpena, ez dira irainak eta kolpeak bakarrik, hor beste mundu zabal badago, ez da? Bai, jazarpena irainak izan daitezke, kolpeak izan daitezke, baina izan daiteke baita ere estutxea edo motxila edo boligrafoa eskutatzea, izan daiteke zuri gustatzea etzaizun abizen horrekin deitzea, izan daiteke mila gauza, baina izan daiteke baita ere ziberbullyingarekin lotuta, agian ziberbullyinga entzutan etortzen zaizkigu halako mezu oso iraingarriak, oso matxakoiak, baina gertatzen ari da, gaur egun WhatsAppen erabiltzen diren stikerrak adibidez. Gazteek hartzen dute, inungo baimenik gabe hor dago arazoa, baimen arazoa, norbaiten aurpegia eta stikerra bihurtu eta bidaltzen dugu. Eta hori ez da jokoa, seguraski jokoa da jokalari guztik jolas bat gustora daudenean, baina seguraski momentu horretan norbait sufritzen ari da baimenik gabeko zerbait delako. Bai, beste adibide bat izan daiteke WhatsApp taldetatik botatzea, ez da? Baita ere. Eta hori izango litzake, botatze hori baztertze bat da. Eta oso ohikoa gertatzen da adintarte batzuetan. Bereziki harremantzen, kuadrilla, kontzeptuari oraindik barneratuta ez daukatenean, eta gertatzen da, bai. Izan daiteke WhatsApp, izan daiteke Meet saioetan, edo beste plataforma batzuetan, baina bai ohikoa da. Zoritxarrez ohikoa da. Hane, zu Aita Larramendi ikastolako Kiba proiektuaren koordinatzailea zara. Azalduko diguzu zer den Kiba? Bai. Kiba proiektua Finlandiar proiektua da, jazarpenari aurre egiteko, eta Turkuko unibertsitateak sortu zuen. Eta metodo honek edo proiektu honek 2 alderdi ditu, hori da guri atentzioa ditu ziguna edo gehien gustatu zitzaiguna. Kibak alderdi teorikoa badaukalako, prebentzioa esango genukena, baina baita ere praktikoa. Hau da, proiektu asko izan jazarpenaren ingurun edo beste edozen prebentzioan gelditzen dira. Baina gero da oso ondo, baina jazarpen kasu bat dagoenean, zer egin behar da. Eta Kibak esaten digu, ematen digu halako menu bat, halako bide bat. Orduan, prebentzioa dukagu eta esku hartza nola egin ere bai. Eta nola lantzen duzu hori ikasleekin? Ikasleekin, 2 astetik behin, LH batetik hasita DBH 3 arte, maila horietan, 2 astetik behin gutxi gora bera, tutoretza saioetan, Kiba saioak eramaten dituzte aurrea, tutoreek, eta hor dinamika ezberdinak egiten dituzte, oso saio goxoak dira,
beti ere parte hartzea bultzatuz, baina inorrez behartuz parte hartzera, eroso gustora sentitu behar dira, eta bertan lantzen dituzte emozioak identifikatzen, hori ere egiten dugu, egiten genuen, baina honek indartu egiten du. Jazarpena zer den eta zer ez den hasieratik erakusten zaie, elkarrekin ikasten dugu, ze hori da gakoa, hau da zerbait detektatzeko ezberdintze jakin behar da, zer dan eta zer ez dan. Laguntza eskatzen, lehen esaten zuen da Julenek, oso horrexea da esatea eskatu laguntza, baino, eta ez badakit noren gana joan behar dudan. Bueno, saiatzen ga hori erakusten mailaren eta adinaren arabera noski, ez da berdina LH bateko ikasle bati emango diozun mezua edo DBH hiruko bati, baina beti ere hori kontutan hartuta erakustatzaile hori baita ere beste norbaiten zapatetan jartzea, emozioetatik horregatik lantzen dira, hau da, badakizu beste biktima den horrek ze sentitzen duen, dinamikak egiten dira. Torre laguntzen du, ezta? Asko laguntzen. Biktimaren lekuan jartzeak kontzientzia areagotuko du noski? Bai, nik gogoan daukat hori ikasleekin egiten dugu, eta nik bizitu den noizbait formazioan horrelako dinamika bat, eta oso potentea da. Heldua izan da ere, ondo eginda dinamika eta rol bat ematen dizutenean, eta ingurukok laguntzen dutenean roleplay hori egitea, benetan sentitzen duzu, biktimak sentitzen duen hori, eta barrua mugitzen dizu, eta hortik hasi gaitezke lanean. Bestela ahoz bakarrik sentitzen ez badugu ezin aurrea egin. Hanezu irakaslea zara, horri biltzen zara ikastetxetan, tokatuko zitzaizun hurbil-hurbileko kasuak bizitzea? Bai, tokatu zaizkit kasu ezberdinak, eta batzuetan familiak etorrita salatzera, eta azken aldian konturatzen ari naiz, konturatzen ari gea, baiten dugun lan horrek emaitza badula zorionez, ikasleak hasi dira salatzen, etortzen esan ez, hau pasatzen zait, edo kideak etortzen dira esaten zerbait pasatzen zaio, beste mailetakoak ere etortzen dira, orduan, bai, tokatu zaizkigu, izan mundu fisikoko jazarpen motak, baita ziberbullyinga ere, baina zoritxarrez, bai, eta zorionez detektatu ahal izan ditugu. Lehen itxialdia ere aipatu duzu, gorakada horren atzean behar bada egon daitekela, itxialdian zuentzat ere irakasleontzat zailagoa izan da, ez? Bai. Bullying kasuak, ziberbullyinga kontrolatzea. Bai, zaila izan da, ze bueno, denok bezala, martxoaren 14an etxera bidali gintuzten, gure indar guztik jarri genitun klaseak online, bintzat bigarren hezkuntzan, gero LH-en ere bai, noski, baina nola eman eta gauza oso kuriosa gertatu zitzaigun. Hortan ari ginala, tutore batek dituztean esanez, ikasle bat, etzegola ondo, baztertu egiten zutelako. Eta nik telefono askutan eukala, baina nola da posible, denok baikaude etxian isolatuta, hau da, behartuta. Gauza zen lehen aipatu dugun, horrelako mit saioetatik ikasle bat bota egiten zuten, edo sortzen zuten beste mit saio bat etxeko lanak egiteko eta ez zuten gonbidatzen, eta hor eragitea lortu genuen. Azkenean telematikoki harremana jarraitu daiteke, ikasten ari ginen oraindik horretan, eta lortu genuen sentsibilizazio bat behintzat egitea. Esku hartzea, arina zen, gertatzen ari zena, hastapena zen zorionez, baino gero prebentzio lanera egin behar izan genuen. Konturatu ginen, hau ere gerta daiteke eta gertatuko da ez bagaude gainean. Eta orduan familiak ere abisatu genitun. Mesedez adi egoteko etxeetan.